Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongietorri bigarren kafera, egunon eta ondoloin. Badakit ez dela ohera joateko ordu aproposena, baina gaur martxoak 13 ditu eta loaren mundu eguna da. Martxoko ekinozioaren aurreko ostiralean ospatzen da beti. Herritarrak ondo lo egitearen garrantziaz sentsibilizatzeko helburuarekin. Gainera, lo faltaren kausak eta sintometaz hitz egiteko aukera bat da. Garaiz tratatu ezean, osasun arazo larriak eragin baititzake. Ezin badugu kalitatezko lo batez gozatu, litekena da gure gorputza zenbait aldaketa eta alterazio izaten hastea. Hala nola nervio sistemako nahasmenduak, endokrinoak eta immunologikoak, beste komplikazio larriago batzuk ekarriko dituztenak. Ba hori, ondoloin. Itxasoaren beste aldean eguna hiltzen bada aurkitu gaitzala baster eskutu batean. Baina ez zaitez lokartu goiuri esnatu, Martxoaren 13 da eta historikoki gertakari ilunak baino ez dira gertatzen gaurko egunez, Eta dena duela mende batzuk hasi zen. Zehazki 1604an. Izan ere, urte hartako martxoaren 13an, sute batek elpardoko errege jauregia suntsitu zuen eta artelan haunitz galdu ziren. Bai, ezagutzen dut kontua, Tizianoren Venus del Pardo izeneko salbatu zen, gaur egun Louvre museoan ikus daitekeena. Kontatzen dute Felipe hirugarrena erregari ezbeharraren berri eman ziotenean, kuadro horri buruz galdetu zuela, eta zer esan omen zuen. Kuadro hori salbatu bada, gainontzegok ez du axola. Erregeak ezoiko partida bat onartu zuen, berrera ikitzeari ekiteko, eta haren ondorengoek balio artistiko handiko bilduma bat osatzen lagundu zuten berriro. Hori bai, gaur egun gehiago ezagutzen dugu Frankoren etxea izan zelako. Belaino batek biltzen dena, ala ere eguzkiak zulatzen zuen erak, beste egun sarkori bat iragartzen zuen, horrez gain arratxea. Banik gertakari ilun gehiago ere baditute. Ordutik, martxoaren 13an, beti gertatu dira istripu, ezbehar eta hilketa lazgarriak. Goazen 17. mendetik, 18. mendera, eta Madrildik Iruñera. Gaurko egunez, 1723an, Iruñeko bolboraren errotaren leherketa erraldoi batek 3 hildako eta kalte larriak eragin zituen Iruan. Antza denez, 12.500 kilogramo bolbora inguru zeuden bertan metatuta eta Iruña osoan entzun zen leherketaren eztanda. 20 urte beranduago eta hainbat istripuren ostean 1753an Iruñak instalazioak erosi zituen eta papera egiteko errota bat eraiki zen bertan, Nafarrako lehenengoa. Bidetako errautza banintz, ta behar zuen oinek zanpatua banindute. Nahiago nuke isurian doan erreka banintz. Eta 18. mendean jarraituko dugu 1784ko martxoaren 13an, Mane Etxeberri eta Taulo Garat itsasoarrak hil zituzten gilotinaz burua moztuta. Frantziako armadatik desertatu zuten inguruko 57 gazteri Hego Euskal Herrira muga zeharkatzen laguntzea egotzi zieten. Gainera, Sara Ainoa eta Itsasuko milaka biztanle beren etxeetatik atera eta desarriratu zituzten horren harira. Frantziak gerra deklaratu zion Espainia monarkikoari
Frantziak gerra deklaratu zionean Espainia monarkikoari Lapurdi Zuberoa eta Behe Nafarroko herritar askok uko egin zioten erreklutatuak izateari. Frantziako armadak Euskal Herria indarrez okupatu eta euskara iraultzaren kontrakotzat jo zuten. Siberutikan mendebaldera, Junkeraren fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Arranuaren negaldia lumadi berriaz, irrintzi zarra da hogaztetan, gailur berri. Euskararen ariari jarraituz, gaurko egunez, 1900 batean, Eleko de Navarra eta La Tradición Navarra egunkarietara bidalitako eskutitz batean, emakume lesakar batek salatu zuen, euskaraz mintzatzen zen diputaturik etzegoela lehen aldiz Nafarroako parlamentuan. Foru korporazioan lehendabiziko alditan Aitorren hizkuntz zaharraz mintzatzen den diputaturik ez baitago esaten zuen gutunean. Hilabete batzuk geroago irailean Nafarroako gobernadore zibilak eskoletan euskaraz irakastea debekatua zegoela gogorarazi zuen zirkular baten bidez. Hablan en cristiano, esaten digute, Euskal Herrian gaudetaz, uste dute. Sua gure lurra iztea, Euskara gure izatea, zuzen ongi edertu hutsa, segizagun bidean. Sua gure lurra iztea, Euskara gure izatea, zuzen ongi edertu hutsa, segizagun bidean. Hablan en cristiano, esaten digute, Euskal Herrian gaudetaz, uste dute. Hablan en cristiano, esaten digute, Euskal Herrian gaudetaz. Eta gertakari horrekin iritsi gara 20. mendera eta beraz 1974ko martxoaren 13ko gertakari bat aipatu behar dizuet. Egun hartan New Yorken gizonezko batek Kitty Genovese izeneko emakume bat hil zuen labankadaz eta hura ikusi zuten 38 lekukoek ez zuten ezertxo ere egin laguntzeko. Ikusle efektua deritzona gertatu zen eta une honetatik aurrera horri Genovese sindromea izena jarri zitzaion. Kasuak eragin handia izan zuen psikologian eta pop kulturan. Pup Grastenek 37 izeneko pelikula egin zuen. Gertakarien lekuko bizilagunen ikuspuntuan oinarrituta. Grok Teatre Antzerki Konpainia Valentziarra Genovese izeneko obra estreinatu zuen 2017an. Kasuan oinarrituta eta gainera Max saria irabazi zuten. Eta Joan Baezek In the Quiet Morning abestia eskaini zion kasu honi entzun. There was much despair, and in the hours that followed, no one could repair that poor girl, tossed by the tides of misfortune, barely here to tell her tale, rode in on the sea of disaster, rode out on the mainline rail. Right at my side, I'm sure she... Handik lau urtera beste ezbehar bat gertatu zen. 1978ko gaurko egunez Skull Valleyko ardien hilketa gertatu zen Utah estatuan, Ameriketako estatu batuetan. Hango armadaren arma kimikoen proba baten ondorioz 6.000 ardi hil ziren. Gaiuak. Gertakari ilun gehiago 1986an Eskoziako Dunblane herrian Thomas Watt Hamilton izeneko gizonezko batek ikastetxe bateko 16 haur eta beraien irakaslea tirokatu eta hil zituen. Ondoren bere buruaz beste egin zuen. Dunblaneko sarraskian bere bizitza salbatzeko Andy Murray umeak mai baten azpian ezkutatu behar izan zuen. Bai, Murray teniseko jokalari ospetsua, gerora 3 Grand Slam irabazi zituena. Let's go down to the tennis court and talk it up like yeah. Pretty soon I'll be getting on my first plane. I'll see the veins of my city like they do in... Baina martxoaren 13an, orainik aipatu ez dugun beste gertakari ilun bat ere badugu egutegian. Gaurko egunez duela 20 urte, Angel Berrueta hil zuten. Azken egunetan ere aipatu dugu, baino berriro aipatuko dugu aitortza merezi dutelako familia eta lagunek. Valeriano de la Peña poliziak eta bere seme Miguelek era hil zuten Angel. Baina Espainiako gobernuak eta edabideek gezurra esan ez balute egoera oso bezalako izango zen.
Ai, goazen bada, amairuari buelta ematea zer dugu gaurko saioan. Izortza Santin zientzialaria, Josune Belez de Mendizabal sortzailea. Yolanda Bustillo aktore eta musikaria, Aiora Mujika betez zalea. Horixe, denetarik izango dugula, ostirala dela, martxoak 13 dituela, eta ongi etorri guztioi bigarren kafera ondo lo egin dezazuela. Zuekin Eneko Iturbe Otamendi. Egunon. Eta zuekin Oiana Maritolena Genbe. Egunon! Egunon! Eta nik Goiuri zeiza garandia, non ze ongi etorri guztioi bigarren kafera. Esan bezala ongi etorri guzi bigarren kafera. Bigarren kafearen 1147. saiora, martxoak 13 ditu, goizak 10:24, eta gu hemen maite dutak elkarra banatzeko prest, eta ez dakit nora hasiko den, edo Eneko, edo Oiana, eta Oiana barrez dago, beraz, Eneko, zu hasiko zara. Zait inporta, gaur baneukan, bai? Bade. Oiana az dadia orduan, Oiana, egunon. Izenekin eskubitik hasi zarenez, azkenekoetan esaten dut, bartuan igual hortik hasiko da. Begira, maite dut, simple badaukat. Asko gustatzen zait, gazteak, elkarren artean hitz egiten eta jolasean ikusten ditudanean, telefonorik eskuan eduki gabe. Aurrekoan justu ondartzan nengoen momentutxo baten jetxi nintzen, eta ondoan 12-13 urteko gazteak aurkitu nituen. Egia da, kaso ez dutela oraindik telefonerik, baina uste dut baten batek igual badaukala. Eta horrari ziren batzuk boloi-bolean, besteak kartetan, besteak elkarrekin hitz egiten, eta esan nun, ze ondo, oraindik itxaropena daukagu. Egia da ezagutzen dituen gainera, eta orduan esan nien, ze pozgarria zuek horrela ikustea, telefonori gabe galdetu nien, badaukazuen mugikorra. Eta esan zuten, oraindik ez, baina uste dut baten batek, bazuela berez. Baina bai, pozgarria ikustea, ez dakit, oraindik jarraitzen dugula jolasean, eta elkarrekin hitz egiten, eta elkarri aurpegira begiratzen. Mesedez, oso tristea irutzen zai banku batean 5 gazte ikusi, eta bakoitza bere telefonari begira aritzea. Eta honek poztu egin ninduen. Eta zukeneko zer maite duzu? Nik gaur ez du maite dutik ekarri. Opa! Horrek Ez dakit, zigorra dauka edo, zer da? agian ez nik maite ez da ekarri. Claro, agian hemen ostirala da, diren- eta Exiarleku hartu duzu, ez? Claro, Eta horrek... agian horrek zer ikusia izan du. nire erroa izango da orain, bai. Ben badakizu. Ota, esan, kontatu, ze... Bueno,
Ez dut maite, lagun talde batean zaudenean, bagian, lagun talde hortan pertsona batetaz hitz egiten hasten diranean, eta pertsona hori esaten dutenen, ze jatorra den, ez dakiz zer, ze graziosoa, ez dakiz zer, dena oso ona, baina agian ez dakitena da pertsona horrek gauza txarrak egin dituela. Epa. Eta ez dut maite, egoera horietan zuk esaten dezula, isilik egon behar dut, ze bestela pertsona hauek honekin duten harremana, ez da bera izango. Eta ez dut maite horrelako egoeratan egotea. Claro, eneko kasko daki, zehatzu kontatu zigun kotilloak gustatzen zaizkiola. Eneko dauka informazio asko, jende askorena. Bai, entzule zure ere. Apa! Euria erruzari du Ikusten ez dena ez da existitzen Ta ikusten dena zena izfidatzen Egia Donostiko auzo bat da Ni ere beldur naiz Baina ez dizut esan Eta nik ere kontatuko dizuet, zer maite dudan, badakizue aste honetan, bolo-bolo ibili dela, argiak egindako ikerketa bat, horeretako udaleko deialdi, lanpostu deialdi baten arira, antxe agertu dira euskarafoboak, ezta? Eta kontua da, atzo txio bat ikusi nuela, txuriak, Jon Garmendiak elkarbanatu zuen, eta horrela ikusi nuen, eta sekulako grazia egin zidan, eta txioa zera da. Bere pazienteak ulertzen, bere pazienteekin komunikatu ezin daiteken mediku bat, albaitari bat da. Dena larria tarina, aztu zaigu zer de mina, aztu gure zer egina, elkarrentzat heldu lekua gina, nire Eta horrela, bagoaz aurrera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta aurrera egiteko ezinbestean Josune Belez de Mendizabalen laguntza beharko dugu. Egunon, Josune. Egunon. Gaur, martxoak 13, eta B soinuaren tarteari marra gorriz eta beltzezko jertxearen erreusaina dario. Martxoak 13, Freddy Kruegerren eguna. Lehen amets gaizto horretatik 41 urte pasa dira. Alegia, Elm Streeten terrore pasarte horretako saga 1984tik abiatzen da. Eta filme mitikoaren sinopsiak mundua irentxe izan balu bezala, Iraneko eta Palestinako kaleetan ere ikararen eta suaren isla nagusi dira. Munduko gerra kapitalistak bai saga, saga, boga, bele, arma, tiro, Trump. Dagokigun hilabeteak M du izki larria, eta 3 zenbaki gorria. Kalean jipoituak izan diren milaka gazteiztarrei esker. Martxoak 3, ez da egun bat, bizitza bat da. Martxoak 3, ez da egun bat, mugimendu bat da. Martxoak 3, bizitza ulertzeko era bat. Martxoak 3, irakaspen bat. Martxoak 3, Euskal Herriaren ondare. Martxoak 3, estatu baten lotxa. Martxoak 3, ez da egun bat. Katedral berritik Andramari Zuriaren plazaraino kalea eztanda egitear. Plaza ere lepo. Jon Maiaren hitzek mailuaren M izkiarekin kolpatzen dituzte gure bihotzak, erritmikoki taupadak bizituz. Jendetzaren artean, Nerea Lekuona artista gasteiztarrak Artium Museoan eskaini duen karteleria eta izkien tailerrean egindako eslogan, lelo, esaldiekin, atera gara manifan gasteiztarrok, artea errebindikazio tresna ere badela jakinda. Errotulazioa hemen erabiliko ditugu, errotulkia, olase errotulkiak bai, letrauniak egiteko. Albertan, ez badaukazu mutxo arte baizto bat, daukazu zigilua, plaza. Jokatu bat, diseinua eta hori. Eta, bueno, adibidez ni jarri nituen olase zintarekin.
Gasteiz izan dugu azken egun hauetan gogoan, bai, baina memoriak badu beste leku askotan arakatzea, eta Arantzadi elkarteak lodosan egin zuen moduan, lurpean zirko oso bateko konpainia fusilatua aurkitu ere egiten du memoriak. Estefania de Paz, sortzaile eta artista nafarrak ez du gainetik pasa nahi izan gertaera, eta historia atxerik gabe. Eta baita historia atxerekin ere alegia Errepublika garaiko eraildakoena, zirkolari hoien memoria lurrarazi nahi izan du Olvido Flores ikuskizunean. No sé ni sus nombres ni sus caras, pero solo hablar de ellos no también es una forma de darles justicia, de hacerles esta nana, ¿no? Y que descansen en paz. Lurrak atsegin argaitzala, baina momentua ailegatu arte lurra eta nekazaritza sektorea salba ditzagun, elikagaien sustraietara joz. Traktoradaren deialdiak iaian dantzan jarri gaitu Frantzia kaleko trafikoa moztu ondorengo klakson soinuekin. Munduaren osasun egoera kinkalarrian dagoen honetan, martxoan bisitatu gaituzte Ballekasetik Geldoradora beste behin ailegatuz, Pablo, Angel eta Iker musikari trebeak. Eta Gasteiza biran ailegatu baino lehen, kardiologotik pasa omen dira, eta jakinarazi digute bihotz taupada horiek pixkat baretu behar dituztela, martxoan bizitu zaizkielakoan gilipoiaz taldekidei. Txistu egitea botikarik onena antza. Bueno, nos ha recomendado nuestro cardiólogo Jesús que bajemos un poco las revoluciones en los conciertos. Entonces, vamos a hacer un momento un poco más íntimo en el cual nos vamos a desnudar metafóricamente. Lasaiago gaude? Bueno, ez dakit. Martxoak 13 dituen honetan, Freddy agertuz gero korrika egin dezala aholkatuko diogu emakumeok. Guk, ari bai. Hemen izuak, beldurrak, mehatxuak eta amets gaiztoek ez dutelako kabidarik. Freddy agertzen bazaigu atzazkal zikin hoiekin Kruger abizenari men kraskatuko dugu. Do you understand, Freddy? Do you understand? I krug you. I crash you. Martxoak 8 dituelako urtero eta martxoak 8 egunero dugulako guk beti. Oiuz eta ozen Aretha Franklinen modura Natural Woman zuzenean Jaione Olaberen ahotsean Gasteizko Big Band berrik lagunduta amaituko dugu 15 aldi honetako B soinuak. B. Barrukoak. Zoragarri Josune, belez, Mendizabal beste behin guri eskerrak ematea besterik ez zaigu geratzen eskerrik asko, Josune. Zuei, ostiral on, eta kontuz, Freddy Krugerrekin. Bai, beldur dexente ematen digu, bai Freddyk eta baita Freddyren lagunek ere, baina tira, moldatuko gara. Muxu bat. Muxu bat. Agur. Balantzaka jetxi nitzen trenetik ernani, natxe plantatu nitzan itabernatari. Balantzaka jetxi nitzen trenetik ernani, natxe plantatu nitzan itabernatarin. Ai, oi, ai, freskatu nahi nunik, ai, oi, ai, leporaino busti, ai, oi, ai.
Asteburuan kontu zibiltzeko esan digu Josune Belez de Mendizabalek, baina gu ez gara etxean geratuko jana, gu joango gara, adibidez antzokietara? Adibidez, izan daiteke. Proposamen hona da. Izan daiteke. Eta proposamenen artean zuk bildu dituzu batzuk. Jakina, beti hementxe, lanian, ez hementxe, bai, proposamenak beti bezala, batzuk danak ez dira egongo, eta gero bakoitzak aukera dezala, edo datorren astebururako hortxe geratu da ideiaren bat ere. Gaur orstirala martxoak, 13 esan dugu, behin da berriz, kaka antzezlana, korrika badator, eta korrikaren baitan sortu dute Erika Olaizola eta Xantik lan hau, eta orain oholtzan, Ainoa Jerbe eta Inigo Aranbarri ere dituzte, tuteran izango dira, bertako Fernando Remantxa kontserbatorioan. Arizona lanarekin deferiaren barruan Donostiako Antzokizarrean 8 emanaldia eskainiko dute, deferia hasiko da gaur bertan, eta euskarazko proposamen batzuk aipatuko ditugu, eta gero dantza ere badago, baina asko ere euskaraz behintzat ez dago, beti bezala ikusten dugu programatzaile begira gazteleraz ere gehiago egiten dela. Kandida ikuskizuna Legazpiko Latxartegi aretoan eskiniko dute gaur 7:00 eta Nerea Mazo, Miren Gaztañaga eta Mikel Martínez dira bertako aktoreak. Zein da sinopsia? Idazle bat bere liburua oinarritu duen pertsona zaurgarriarekin topatuko da etxera etorriko zaiolako pertsona hau, ea etxean hartuko duen eskatzera. Eta horrek pixkat egoera ezberdinak planteatuko dizkie. Zanbuila, Zumaiako Aitamarin eskiniko du Lolak kolektiboak arratsaldeko 8:00 aizpatasunari eta emakumeen indarrari eskainitako lan hau. Kolapsoa berriz, Amorebitako Zornotza aretoan eskiniko da 8:00 eta geuretik sortuak ekimenaren barruko lan bat da. Agentzia bat da abiapuntua, agentzia batean lan egiten duten pertsonak, eta agentzia batean dena saltzeko gai dira. Baina, azken enkargu bat izango dute. Gehiago ez erosteko gogoa saltzea. Lortuko aldute. Oso zaila. Bai, ez da, baina iruditzen zaitu oso proposamen interesgarria oso interesgarria izan daitekela. Eta esan bezala gaur Amorebietan izango dira, eta igandean berriz Eibarko hezkuntza esparruan atxaldeko 7:00. Etorkizuna ginenean Baina gaurko ere baditugu beste proposamen batzuk. Feriantes lana, Leioako kultur leioan eskeniko dute 8:00, feriak eta barrakak pixka bat, hortxe indarrean edo garrantzia emango diete hauei, eta El Patio teatroaren lana da. Bibaso Batur, hau ere geuretik sortuakeko proiektu bada, Zarauzko modeloaren toan izango da gaur 8:00 eta igandean Urnietako Saroben arratsaldeko 7:00. Bakarrizketa bat ere badugu, Manex Astigarragak eskainia margolari Ultzamako Larraintzarko bentan gaur atxaldeko 7:00. Beste nora bait begira geundenean etorkizuna. Baina badago antzerki gehiago eta dantza pixkat bat ere bai. Nor naizen baneki lana Zizur Nagusiko kulturetxean eskeniko dute 8:00. Igogailo batean amaitu zen dena berriz Adunako Elordi aretoan egongo da 7:30, Iñaki Zizek zuzendutako lan hau, eta geuretik sortuakeko beste lanetako bat, Zerbait sartu zait begian, Bergarako seminarixoan eskeniko da 8:00 eta igandean Baztanen izango dira. Eta dantza aldetik badugu adibidez Kreabiba, Santurtziko Serantesen 8:00 eskiniko dena, kopla, dantza eta poesia nahazten dituena, Leidorren bertan 8:00 You Have an Inner Soul So What, Larrua proiektuaken azken lan hau eskeniko da, eta Zambra La Buena Salvaje, Galdakaoko Torrezabal gunean 8:00, naizen guztiaz, edo gugaren horretatik zer da nik berez dudana, edo zer da inposatu didatena pixkat, horren inguruko dantza edo mugimendu ikuskizuna. Eta larun batean berriz Durangon izango dira, San Agustinen atxaldeko 7:00. Oiana, Tolosan esan duzu izen bat, nik beste izen bat nuen bururan. You Have a Inner Soul, So What?
izena omendu, zuk aipatu duzu, Bai. eta nik karteletan la senior ikusi dut. Bai, eta egia da, lan honek bi izenekin edo ateratzen duela uste dut, edo leku batzuetan modu batean agertzen da, eta beste batzuetan bestea, baina da, 40 urtetik gorako gorputzen inguruko aipatu izan dugu behin baino gehiagotan, Miriam Pérez Cazabonda dantzarietako bat, eta pentsatu nuen, topatzen dudan, eta gaur etor daiteke, baina, bueno, irutu zitzan eguna luzatu ingo niola. Etorri zen behin? Bai, etorri zen gainera, bai. Eta zuzendariak aritzek, ez daki euskeraz, ordun ezin dut gonbidatu, baina bai, izenburuarena nik ere topatu dut batzuetan senior, eta bestean you have an inner soul so good. Baina baditugu proposamen gehiago. Bai, larun baterako, 52 ertz, Intxaurrondon Donostiako kulturetxean 7etan eskiniko da, deferiaren barruan hau ere, Franco Poleon, Araitzen izango da, eta igandean Ziortza Bolibarren. Ikusten dugu geuretik sortuakeko lanak horrari direla, Franco Poleon hoietako bada, eta promesa berdina egin diegu lagun guztiei ere bai. Debako ispiluen gelan 7etan eskiniko da, poesia eta performance eta umorea adiskidetasunaren inguruan edo hitz egiteko. Aita, Lasarteko Manuel Lekuonan izango da 7etan Jon Plazaola, eta Improkomeriak lana berriz Mungiako Mugiretxokoan 7etan. Azken bi lan hauek korrika kulturalearen baitan edo programatu edo ezarri dira. Eskailerapekoa, Idia Zabalgo Guraso elkarte aretoan eskiniko dute 7:00 Mirari Martiarena eta Idoia Torrealdaik beraien azken bakarrizketa lana, edo bakarrizketa edo bikote lana, 4. lana dute, eta beti bezala gai ezberdina jorratuko dituzte, 40 urteko krisia, nera bezaroa, hori bai, ardo ona eskatzeko era omen da eskaierapekoa. Orduan ikusin beharko da nola lotzen duten ardo ona eskatzeko modu hori eta beraien gai hauek guztiak. Eta igandean berriz Ormaiztegiko gizartetxean egongo dira atxaldeko 6:30. Baina utziko dugu aurrera gorako. Eta Azkoitira joango gara, bertako baztartxora 7etan, Escape Room Antzestera, Zuaitz Urrutxaga, Inigo Aranburun, Eragorriti, eta nik. Oso ondo! Eta besteak gazteleraz ditugu asteburuan, beraz euskaraz ikusteko aukera bakarra, asteburuntan bihar. Zuberoako maskarada asteburunetan idauzen izango dira, eta uran zu dantza ikuskizuna Oiartzungo landetxen eskiniko da 7:30, eta bere sortzaietako bat, Manu Gaine, apirilean hemen izango dugu gurekin. Eta iganderako beste proposamentxo batzuk, deferiaren baitan itzulera izango dugu, Donostiako Imanol Larzabalen, Donostia antzerki saria urten irabazi duena, atxaldeko 4etan, eta beraiekin tartetxo batez antzerkiaren nazioarteko egunean hitz egingo dugu, martxoaren 27an. Pinpilin pausa horiak lana berriz, Oiartzungo landetxen eskiniko du 7etan Mairu antzerki taldeak, eta Sua omen dator Maritxu ostatuan kokatzen da historia. Sua iritsiko da inguru horretara, eta hortxe geratuko dira Maritxu eta beste bezero batzuk ezin atera. Beraz, imaginatzen dut, egora ezberdina sortuko direla. Bai. Joan den astean hemen izan genituen, Boaias Urruneko Txaklaneko protagonista eta sortzaileak, eta ligandean Bilboko La Fundizionen izango dira 7etan. 80 amandre lana berriz Orioko Etxeluze Gaztetxean 6etan eskainiko du Dorletak, Kortazarrek, eta Katana, Ana Goitiarekin, Elgoibarko Aita Agirre Kulturgunean izango da, eguerdian, 1:30. Beste asteetan baino ikuskizun gehiago daude Oiana, iruditu zaite gitarragoa potolo dagoela, deferiaren gatik izango da? Izan daiteke. Ez dakit deferiaren gatik den, ze deferian begira, gero dantzakoak hor aipatu behar nituen, gaur eta bihar badagoela Bloody Moon, 15 eta 16an Samban, eta 15ean beste dantza pieza ezberdin batzuk, ola motxagoak direnak. Ez dakit deferiaren gatik den, ez dut uste, agian ja Laster uda iritsiko delako eta udan gutxitzen hasiko delako orduan bapatean gehiago. Edo martxoaren 8 bueltan gaudelako, eta orduan ja programazio ez dela soilik kultur programazioa, berdintasun alorrak ere egiten dituela, eta hortik batu egiten dira, hori izan daiteke. Nik onartzen dut, nik lehenengo 6 emanaldi gehien dudan hilabetea, martxoa dela. Begira. Baina ez dakit zergatik, baina bai. Bueno, izer aldatuko diogu hilabeteari jarriko diogu
kultur edo antzerki... Antzokien hilabetea. Hori da. Bueno, egia da, 27an antzerkiaren nazioarteko eguna dela. Akaso, auskalo. Agian. Hausun hartu barko. Dago arratsa Euskadiko lur gainean Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. And now is the time. This is the hour, the power of time. Ours is the power, and now is the time. This is the hour, the power of time. Light as a feather, stiff as a board. Electric weather, above and below. Light as a feather, stiff as a board. Antzokiak alde batera utzi eta zientziaren lehioa zabalduko dugu segidan bigarren kafean gaur ostirala izaki, gaurko klasea gai xelebre xamar batekin amaituko dugu gainera, baina aurrez kontu serioagoak izango ditugu izpide Izortze Santin Gomez EHUko doktorearekin, Alzheimerra eta bularreko minbizia tratatzeko txerto pertsonalizatu bati buruz hariko gara lehenik, eta gehiago luzatu gabe edukian murgilduko gara Izortzerekin. Egunon, Izortze? Kaixo, egunon hori. Bueno, egia da esan dudan, ez da? Bukatzeko edukiko dugula horrela gai xelebreago bat. Bai, gaur ostirala dela guazen far pixka bat botatzea, ez? Bueno, baina hasteko Alzheimer giroan murgilduko gara. Bai, hori da, bai. Orain dela gutxi, publikatu dute Science aldizkarian ikerketa baten emaitza. Esan beharra dago, emaitza hauek eredu preklinikoetan oinarrituta daudela, horrek esan nahi du ez dutela gizakietan egin, baizik eta saguetan egindako lan bat dela, eta orduan, emaitzak oso interesgarria diren arren, beti ere, esan beharra dago, hori saguetan probatu dela, eta oraindik ere gizakietan horrela den ikusi behar dela, ez? Eta, ez dakit sonatzen dizueten, noiz bait hitz egin dugu hortaz, CAR-T zelulak. Bai, aipatu izan ditugu. Bai, aipatu izan ditugu beste kontestu batean, ez? Berez minbizia tratatzeko erabili den estrategia bat da. Hori besterik gabe da, minbizia daukaten gaixoetan, T-zelulak erausten dira, laborategira eramaten dira, laborategian genetikoki modifikatzen dira T-zelula horiek minbiziak dituen proteinak ezagutzeko, eta gero berriro gaixoari sartzen zaizkio, ez? Eta orduan T-zelula horiek tumorera doaz, eta tumorea erasotuz, tumorea desagertarazten duten nolabait, ez? Orain egin dutena ikertzaile hauek dira, pixka bat, estratege berdinean oinarriturik Alzheimerra tratatzeko eraldatu astrozitoak, bai? Astrozitoak eta mikrogliak dira burmuinean dauden zelula batzuk, esan daitekela T-linfositoen antzekoa diela. Bai, sistema immunitarioaren zelula bezala hartzen dira, ez? Orduan, haiek egin dutena izan da, ez dakizuten, baina Alzheimerrean gertatzen dena, beste gauza batzuen artean da, burmuinean metatzen dela beta-amiloide deitzen deneko proteina bat, bai? Eta hor plaka batzuk sortzen dira, eta plaka horiek, burmuina kaltetzen dute, neuronak kaltetzen dute, eta horrela, Alzheimerra gertzea errasten da nola baitez. Orduan, teknika honen bitartez, egin duten izan da, sagu horiek hartu Alzheimerraren eredu direnak, atera dizkiete astrozitoak, astrozito horiek genetikoki eraldatu dituzte, beta-amiloide horiek degradatze aldera, ez? Berriro saguetan sartu, eta astrozito hauek egiten dutena da mikrogliak aktibatu. Eta modu horretan, beta-amiloide hori ezagutu, erasotu, eta metaketa hori gutxiagotzen dute. Orduan, oso teknika interesgarria da, beta-amiloide deposito horiek desagertarazteko. Zein da ikerketaren muga? Beti bezala mugak egon badaude. Ikusi dutela beta-amiloide hori desagertzera jotzen duela, baina ezagu horiek ez dutela gaitasun kognitiboa berreskuratzen 5-9 hilabetetara. Orduan, klaro, esan dezagun, endekapen kognitiboa eragiten duen beta-amiloidea murrizten duten arren,
ez da hobekuntzarik ikusten zagu horietan, ez? Orduan, oraindik ere, gehiago ikertu behar da. Izan daiteke ikerketaren oso hasierako fase batean daudelako, ez? Ikertzaileak eta agian gehiago garatuta agian hobekuntza bat ikustera iritsiko ginake. Hori da, eta segurazki agian kontuan izanik, Alzheimerra oso gaixotasun konplexua dela, segurazki mota honetako terapia, beste zerbaitekin konbinatu beharko dute emaitza hobeagoak lortzeko, ez? Alde positiba da, hori, uste dutela, fase oso goiztiarretan egon daitezken gaixoetan eraginkorra izan daitekela, baina esan bezala, momentu, hauetan egindako zerbait da, hori, izakietan gertatzen denala ez ikusi behar da, pero nolabait korrelazionatu behar da, beta-mieloide horren galerak benetan gaitasun kognitiboan eragin bat dakan ala ez, bestela ez du esertarako balio, azken finean, Hori Alzheimerrari dagokionez, baina badaukagu hemen bigarren gai bat dela bularreko minbizia tratatzeko mRNA-an oinarritutako txerto personalizatua garatu dutela, eta hemen alarma guztiak pizten zaizkigu, ez? Ze zientzialariak ez garenok beti aipatzen dugu, ez? Minbizia txertoa, noizko minbiziaren aurkako txertoa, eta horrelako albiste bat irakurtzen duzu, eta batzuetan gehiegizko poza ere, aipatu izan dugu hemen gurean, sortu dezaketela horrelako albisteek. Beti bezala, lerroburuarekin geratzen bagara, berria super ona da, ez? Baina beti letra txikia irakurri behar da. Kasu honetan, egia esan behar dizut, nik irakurri dut artikuloa, eta emaitzak oso interesgarriak dira, ez? Baina orain aipatuko dugu ere, limitazioak zeintzu diren, argi geratzeko, ez? Hemen kontua da, bularreko minbizi mota ezberdinak existitzen diela, baina badaude mota bat deitzen zaiena negatibo hirukoitza, falta zaielako estrogeno, progesterona eta erbi hartzaileak, eta horiek daukate oso pronostiko txarra, tratamendu normalek, ez dira oso eraginkorrak, ondorioz, minbizi mota hau oso agresiboa da, pronostiko txarra dauka, eta gainera metastasiak agertzeko, nahiko errestasuna dauka, ez? Minbizi mota hau, bular minbizien gutxi gora bera 1,5 da, eta gainera oso emakume gazteetan agertzen denekoa da. Orduan da, minbizi bat nahiko, esan dezaiteke larria esan dezagun, ez? Eta RNA txerto hau garatu da zuzen ere mota honetako minbiziak tratatzeko. Hemen kontua izango litzateke, behin minbizia detektatu dela, emakume horieri jartzen zaie tratamenduan, beste tratamendu batzuekin, tipikoa diena, kimioterapia den alaka, edo ebakuntza egiten zaie, eta txerto honekin lortu nahi dena da, behin tratamendu hori edo ebakuntza hori egin dela, minbizi hori berriro ezagartzea. Orduan, egiten dutena da, tumorea hartzen dute, tumorearen genoma aztertzen dute, eta ikusten dute tumore horrek zenolako proteinak adierazten dituen, eta aukeratzen dituzte 20 proteina. Orduan, eraikitzen dute RNA mesulari txerto bat, zein eraekin proteina horiek ekoizten diren. Jau COVID garaitik ikasi genuen, ez? Zer lortzen duguna, gu proteina horiek adierazten baditugu pertsona horren baitan, sistema immuneak ezagutuko ditu eta entrenatuko da proteina horien kontra joateko. Orduan, minbizi hori tratatuta gero eta ebakuntza egin da gero urte batzuetara agertuko balitz, sistema immuneak gaitasuna edukiko luke proteina horiek ezagutu eta tumore hori akatzeko. Orduan hori izango litzateke pixka bat ideia. Wow. Oso interesgarria da, porque izango litzateke terapia pertsonalizatu bat. Tumore konkretuak genotipatu edo genoma aztertu, ikusi ze proteina dauden, eta proteina horiek ekoiztuko genituzke emakume horren sistema immuneak proteina horien kontra egiteko. Eta, emaitzak oso interesgarriak, 14 emakume, 11 emakumetan oso emaitza interesgarriak, 6 urtetara ez dute minbizia berriro garatu. Eta, egia esan da, fase bat, lehenengo faseko entsegu kliniko bat izango litzateke, orduan oso emakume gutxik parte hartu dute, ez dago kontrolik,
horrek esan nahi du, ezin dela benetan jakin ea ikusi den efektu onuragarri hori bakarrik txertoari dagokion ala ez, bai? Izan daiteke txertoa eta beste tratamenduen nahasketa bat, baina, badirudi, bigarren faserako datu nahiko esperantzagarria dituztela, eta, nik egia esan da, uste dut ikerketa honek, zer esan emango duela hemendik eta urte batzuetara. Ze interesgarria, itxaropenerako heldulekuak behintzate ematen dizkigu. Zalantza sortu zaite izortze horrelakoetan, aipatu dugu ez, 14 emakume uste dut aipatu duzula. Erraz parte hartzen dute horrelako gaixotasun bat dutenek ikerketetan, ze noski minbizia duten pazienteak behar dituzu eta ikerketetan parte hartzeko jendea lortzea, badakizuea erreza izaten den, animatzen den erraz jendea? Hemen daude bi kontu, ez? Nik uste dut oro har jendea prest dagoela horrelako gauzetan parte hartzeko, batez ere dakitenean gaixo daudela eta lagundu dezaketela beraien osasuna hobetzen, ez? Hori Europan egiten direnean, nik uste dut oro har bolondresak egoten diela eta horregatik entsegu klinikoak aurrera eraman daitezkela. Estatu Batuetan badago beste zerbait eta Estatu Batuetan normalean ordaindu egiten dute entsegu klinikoetan parte hartzeagatik, ez? Orduan. Gaixo baldin bazaude eta gainera ekonomikoki ez bazaude ondoegi, laguntza hori jasotzen dezu, ez? Ez dakizin puntutaraino etikoa ote dan ala ez, Estatu Batuetan hori dakate ere, ez? Nolabait erresten duena bolondrez gehiago izatea. Ikerketa kasu honetan ala ere Europan izan da? Behitu, irakurri dut artikulua eta ez naiz fijatu autoreak nongoa dien. Uste dut hemen irikita daukate? Bai. BioNTech enpresa Alemaniarra honen atzean, eta Alemaniako eta Suediako hainbat ospitalek parte hartu dute. Irakurri dut BioNTechena, gainera eske BioNTech COVID garaian ere txerto bat garatu zuen, mRNA-an oinarritutako txertoetan aditua dira, eta badituzte ere bigarren fasean beste zenbait txerto beste minbizien kontrakoak, kolon, pankrea eta maskuriakoa. Orduan arrazoia daukazu, Europan eginikoa da bai. Jarraitu beharko dugu adi-adi zer gertatzen den, urrengo urteetan, ez? Horrelako ikerketetan urteetaz hitz egin behar dugu, jakiteko, izortzek aipatu den bezala, itxaropentsu agertzeko moduko albistea dela, baina jarraipena egin behar zaiola. Aurreikusi daiteke, urrengo fase batek zenbat urte iraungo lituzkeen? Normalean irauntzen dute nahikotxo, Zekar, orain kontua da, hemen lehenengo fasean begiratzen dena da eraginkortasuna, bai? Zenolako eraginkortasuna dakan, eta baita ere albondorioak sortzen dituen ala ez, segurua ote dan, ez? Pero, zenbaki oso txikia da, behar duzu askoz zenbaki handiagoa parametroiek askoz hobeto zehazteko, ez? Orduan, lehenengo gauza egin behar da bolondrezen erreklutamendua esaten dana, ez? Eta minbizi mota konkretu bada, izan behar du negatibo hirukoitza, orduan kostatuko zaie jendea emakumeak erreklutatzea, eta gero, 5-10 urteko jarraipena egin ohi da normalean horrelako gauzekin, bai. Hori, horrela epe luzera, baino adi jarraituko dugu. Orain, segituan azken ordua ezagutzera joan behar gara, baino igo dugu horrela hype pixka bat, eta esango diego entzulei, zein den hirugarren gaia izortze Smart Underwear, zer demontre da hori? Nik uste dut txiko dizuedala berriak eta gero entzun da geroko. Intriga horrekin geranduko da jendia. Zoragarri horrela utziko diogu entzulei, abixatuko diogu ez kentzeko, ez aldatzeko, ez sintonizatzeko beste irrati bat, jarraitzeko gurekin eta azken ordu ezagutzera joango gara, eta gero Smart Underwaterren kontu ezagutuko dugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta gurean da Lander Martinez, azken ordua elkarbanatzeko Donostiko estudiotatik. Egunon, Lander.
Egunon, eta egunon entzulei. Gaurkoan, Imanol Pradales lehendakariak Irango gerraren ondorioak arintzeko dekalogo bat proposatu dio Pedro Sánchezi. Pradalesek azaldu duenez, gutunean jasotzen den dekalogoak Zamudion egindako defentsa industrialeko taldean parte hartu zuten enpresek asteazkenean egindako eskaerak jasotzen ditu. Bilera horretan, Pradalesek ez zuen neurri propiorik iragarri ezkutu bat aktibatzeko prestutasuna, baino ezkutu bat aktibatzeko prestutasuna, baino. Batez ere, faktura elektriko hori jeisteko eta mugatzeko eta industriari begira, bai noski, eta baita familiei begira. Besteak beste, elektrizitatea sortzeko zerga kentzea eta enpresek ordaintzen dituzten gasa eta elektrizitatea garraiatzeko eta banatzeko 7% zerga bertan bera uztea, ala familien faktura elektrikoetan beza 21%tik 105% murriztea jaso ditu. Bestalde, Euskal Herriak Natori ez esan eta 40 urtera eta Irani egindako erasoaren testu inguruan Euskal Herria Bilduk bakea subirautza eta gatazken amaiera aldarrikatu du bardeetatik. Euskal Herriak Natori ezetz esan zion duela 40 urte. Gaur, bardeako tiro eremutik, bakearen aldeko deia munduratzen dute. Eskalada militar arduragabea gelditu behar da. Diplomaziaren bidea hartu. Nazioarteko zuzenbidea errespetatu. Gutxi batzuen interesek gehienon pobretzea dakartelako. Haien bombardaketak gure krisiak direlako. Eta ez dugu onartuko. Ekintza oso grafikoa gauzatu du alderdi subiranistak bardeetan, Natoren eta Donald Trumpen aurkako mezuak proiektatuz. Mezua argia da bakea, subiranotasuna eta gatazkei konponbidea ematea. Horretarako Donald Trumpen aurpegia eta NATO akronimoa proiektatu ditu bardeetako irudi geologikoetan. Biak alabiak planetaren luze zabalean azken hilabeteotan gertatzen ari dena salatzeko simbolotzat hartuta. Eta ekintza jasotzen duen bideo bat zabaldu du alderdiak. Imperialismoaren eta autoritarismoaren aurrean, bakea eta burujabetza. Gerrarik ez. Euskal Herriak gerrari ez. Horrekin Euskal Ezker Subiranistak azaldu duenez, egungo nazioarteko ordena zeharkatzen duten autoritarismoa, imperialismo eta militarismoa salatu nahi ditu Donald Trump bere adierazpenik ikusgarrienetako bat baita. Eraso, gerrak, okupazioak eta logika militarista nazioarteko zuzenbidearen eta herrien subiranotasunaren gainetik daude oraindik hala salatu dute. Eta bestalde, legedia amaitzeko urtebete baino gehiago falta denean Joseba Asiron Iruñeko alkateak 180 kokatu du PSN-erekin lortutako itunaren betetze maila, UPN boteretik kendu zuen zentsura mozioa bultzatu zuena. Akordio horien barruan, azaroan bazkidetza plana aurrera aterako da. Asironek ostegun honetan egin ditu adierazpenok, Euskal Herria Bilduk eta PSNek hartutako konpromisoen betetze maila baloratzeko egin duten bileraren ostean egindako agerraldian. Oro har, balantze positiboa egin du indar desberdinen artean lortu dituzten akordioi buruz. Oro har, balantzean niretzat oso positiboa da. Ez dut esango ez dagoenik arazorik, hori genekien ez dela horrela izango, oso indar ezberdina gara, oso historia ezberdina dugu, oso printzipio ezberdinak ditugu batzutan, baina batzen gaituena da hiria mugitzeko borondatea. Eta hortan ados gaude. Horien artean amaituta daudenak aipatu ditu. Adibidez, Belosoko korridorea, legealdiaren hasieran benetan izugarrizko tapoia zeukana, edo baita ere Pio 12. Pio 12 bada baita ere gaur egun martxan eta bukatua dagoen zerbait. Horri nik gehituko nioke baita ere Sanduzelaiko errotondaren afera, izan dena auzoarentzako benetako arazo bat hamarkadetan zehar, eta baita ere etxe bizitza plana. Otsailaren 23ko otsailean iragarri genuen eta gaur egun garatzen ari dela esan dezakegu. Beste kasu batzuetan proiektuak garatzeko bidean daude, tartean eroriak edo Sarasate pasealekua legegintzaldiko hiri proiektu handia azken hori. Horrekin batera abian den hizkuntza normalkuntzarako plana ere. Bilerako gai nagusietako bat hiriko lehen bizikidetza plana izan da. Horren abia puntua 2026ko azaroaren hasierarako ezarri da. Korrikaren ospakizunari dagokionez, Iruñeko alkateak azpimarratu du horren inguruan oinarrizko adostasunak daudela euskara babestea tartean. Eta trafikoan aipatu behar dugu labur, baina bidelanak direla eta Nazional 121 errepideko 79 eta 73 kilometroen arteko tartea Irunen itxita dagoela norantza bietan desbideratzea Gipuzko 34-55 errepidetik egin daiteke. Honekin seinalea bigarren kafeako lankidei itzultzen dizuegu. Gero arte.
Ba, eskerrik asko Lander Martinez, amabietan kontu gehiago, baina guk aurrera jarraitu behar dugu, ze esan bezala izortzek badu kontu bat guretzat oso garrantzitsua iruditu zaiguna, eta gehiago jakin nahi duguna Smart Underwateren kontua. Izortze orain bai, azalduko diogu entzulei zer den. Bueno, nik itzuli dut, ez dakit ondo itzulita dago, barruko arropa adimendua bezala. Eta, bueno, kontatuko izot nundik datorren historia, bai? Badago Marylandeko unibertsitatean talde bat, egiten duena da estetako bakterioen metabolismoa aztertu, bai? Eta, bueno, estetako bakterioa gauza asko egite dituzte, beste batzuen artean, horre iristen diren diseritu gabeko karbohidratoak hartzitzen dituzte, eta hor, gas ezberdinak sortzen dira, bai? Hidrogenoa, metanoa, dena dolakoa. Orduan, ikertzaile hauek egiten dutena da, egin nahi zutena zen, sentsore batekin sortzen deneko hidrogeno hori neurtu, bai? Orduan, sortu zuten horrelako kamera bat, oxigeno gabekoa, eta saiatu ziren hor, hidrogeno hori neurtzen, baina badirudi ez hitzaiela oso ondo ateratzen asuntoa, bai? Orduan, horietako ikertzaile batek esan zuen, hobeto izango litzateke zuzenean puskerrak neurtuko bagenitu, bai? Orduan, kaltzontziotan jarri zuen sentsorea, pusker bat bota zuen, eta konturatu zen, lortutako seinalea ikaragarri handia zela, ez? Orduan, hortik dator historia. Kuriosoa da, ikertzaileen bizitzan zer nolako gauza gertatzen diren, eta batzuta esateu, azarea ere, ze garrantzitsua den, ez? Bai, batzutan bada, eta pertsona honek sartu zuen sentsoreak kaltzontziotan, eta okurritu zitzaien, barruko arropa adimendua sortzen, ez? Zerra, sentsore hori, jarri beharrean kamera batean, jartzen dute ekulero eta kaltzontziotan. Eta orduan, hidrogenoa neurtzen dute, jendeak botatzen dituen puskerretan. Literal, bai? Orduan, egin zuten, entxegu txiki bat, 38 parte hartzailerekin, ez? Oieri, sentsore hau barruko arropan jarri zieten, eta, datu batzuk emango dizkizuet, Bota, bai. Interesgarria diena, mediaz, 30 pusker botatzen zituzten egunean. Neri karagarri pila iruditu zait. Neri, bai, asko da ira 30, ez da? Barrun asko jandakoak izango zen. Minimoa 4. Minimoa 4, egunean, maksimoa 59. Wow. Eta gero, ematen zieten fibra altua daukaten gominola batzuk, eta hor bai ikusten zuten korrelazio bat, ez? Fibra gehiago jaten zutenak, pusker gehiago botatzen zituztera. Bai? Claro, ikerketa limitatua da. Azkenean, 38 parte hartzaile besterik zuten parte hartu. Orduan, hauek egin dutena izan da sortu, gauza bat deitzen dena, proiektua deitzen dela, Human Flatus Atlas. Hau da? Giza puskerren atlasa. Orduan, nahi dute ikerketa pila bat handitu, biosentzoreak eman jende pila bateri, eta ikusi, puskerren maiztasuna, osaera nola aldatzen den, adina, dietaren arabera. Bai? Beraiek esaten dute, guk ezagutzen dugu kolesterol maila zenbatekoa izan behar duen, ez? Hortartea. Badakigu glukosa maila zenbatekoa izan behar duen. Badakigu bihotz tauparen maitasuna zein da normala, zein ez da normala. Baina badakigu zer den pusker kopuru normala eta zein ez den pusker kopuru ez normala. Bai, esan ez? Noski? Galera burutsua da, orduan, klaro. Beraiek, hori probatzeko, egingo dutena da, Human Flatus Atlas hori martzan jarri, ja banatu dituzte 800 biosentsore, eskatzen diete bolondresei gutxienez 3 egun eta 3 egun ukitzea eta maksimo 30 egun, bakarrik kendu dezakete, esaten dute dutxa hartzeko, baina suposatzen dut komunera joateko ere, kendu dezaketela, eta a ber ze maitzak lortzen dituzten, espero beharko ditugu. Irakurri dut hemen gauzat, oso barregarra iruditu zaidana, arazoetako bat, ez dela sentsorea deserosoa dela, jendea parteideak eroso hemen daude, arazo dela, ahaztuta batzuetan garbigaiura botatzen duzula, barruko arropa sentsorearekin, eta orduan izorratu egin daitekela. Bai. Arazo larri bat?
Neri gratia egin dite, lehenengo ikerketa horretan oinarriturik zehaztu dituztela 3 talde bezala, ez? Puskerazko botatzen dituztenak, eta deitzen diote, lehen esan duzuen bezala, babarrun asko jaten dituztenak, hori jarri etelea titulo bezala. Gero batzuk, lizerik eta zen daukatenak, horiek ez dute ia puskerri botatzen, eta gero daudenak hidrogeno hiperekoizleak. Eta beraiek esaten dute, uste dutela hidrogeno hiperekoizleak diela normalak, pertsona normalak. Baina, klaro, horretarako behar dute, ikerketa gehiago handit ikusteko normaltasuna hor non dagoen, ez? Beti bezala normaltasuna relatiboa da. Aizu, 3. taldeko pertsona horiek, egon daitezke etxean sofan botata, eta galdetzen dio zuzenari zara egiten, eta hiperekoizten ari da ez. Zora garria. Interpretatzeko nahi duen bezala. Nahi duen bezala hori ez, bai. Hiperekoizten. Nik esan zertan? Oso interesgarria, izorte oso bitxia. Bai, oso. Ba, eskerrik asko gurera ekartzeagatik noski, 3 gaiak 3 izan direleko oso interesgarriak, baina aizu barrez zapaitu dugu gaurko ikasgaia. Bai. Urrengo arte izortze. Bai, ondo segi, azte buruan. Aio. Esta iniziñor etorrita eseri zaite. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. I could be the twist, the one to make you stop. The icing on your cake, the cherry on the top. It's heaven in my heart, and we could find you some space. I could be the world to you, the missing piece, the extra sentimental kind of chemistry. Yolanda Bustillo, abeslari eta aktorea. Ahotsa eta gorputza, testua eta mugimendua, antzerkia eta dantza, bikote ederra guztiak, elkar elikatzen dutenak. Oholtza baten gainean jartzen den edozein interpreterentzat, bietan trebea izatea doain bat da. Aukera asko eskaintzen ditu, eta Yolandak badu horretatik. Rest of your life, anyone with a heart would agree. It's so easy. Izan ere, formakuntza handia jaso du antzerki naiz ahotsean, eta antzerki eta arte eszenikoetako gradu ondoa burutu zuen Euskal Herriko Unibertsitatean 2006an. 1988 eta 2013 urteetan berriz, Gaitzerdi Teatroko kide izan zen, bere produkzio gehienetan parte hartuz. Ikasitako guztia gainera gainontzeko zabaltzen saiatzen da. 1989 urtetik antzerki eskolak ematen aritu baita. Bilbo, Artebi, Bilbao Ostena, Sasoiko edota Kabian. Ahots edota kantu eskolak ere eman dituelarik. Horrez gain, 2019tik Kamerino Teatro Antzerki Amateur Konpainiaren zuzendaria da. Kabiatik 2023an sortua, eta 2023tik Bilboko Ensantxeko Masa Koralaren eszena zuzendari ere badabil. 2006tik Kabia, Bilboko Antzerki Ikerkuntzarako Konpainiaren sortzaileetako bat da, eta bertan hainbat proiektutan aritu da abeslari edota aktore lanetan. Lavinia, Alas edo Hegoak, Alicia después de Alicia. Kabiarekin hainbat sari jasotakoa da, eta azken urteetan Eba Guerreroren dantza konpainian lanean dihardu. Bertan, musika konposizio eta interpretazioa burutu du hainbat lanetan. Gorpuztun, Tierra de Nadie eta orain gutxi estreinaturiko Hasta el último bailen.
Azken hau, dantza garaikide ikuskizuna da, zuzeneko musika eta testuak dituena. Testu hauek ere Ebarekin batera Yolandak idatzi ditu, eta lanak denboraren iragaiteaz hitz egiten du, gorputzaren transformazioaz, ausentzia eta oroitzapenez. Lan honi buruz eta Yolandari buruz gehiago jakiteko parada izango dugu jarraian. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Yolanda Bustillo. Egunon, Yolanda. Egunon, zer moduz. Gu ondo gaude, espero dugu zu ondo egotea, baina bigarren kafeko galdera ofizialak egin behar dizkizut, eta orduan ondo egotetik urduri egotera pasako zara. Bueno. Nik bi galdera egingo ditut eta zuk aukeratuko behar duzu bietako bat erantzuteko. Lehenengo galdera da. Imaginatu etortzen dela zinema zuzendari bat, eta esaten dizu, Yolanda, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut kontatu guzti-guztia, jaio zinenetik orain arte. Konta dezaket soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero horrela pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da lehenengo galdera. Eta bigarren galdera laburragoa da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala, zure hileta. Beraz, esan bezala, nik bi galderak bota ditut eta zuk aukeratu behar duzu. Nahiago duzun erantzun, pelikularena edo funeralarena? Funeralarena. Ausarta. Bota. Bai, beti pentsatu egin dut honen inguruan egia esan. Funeraletara joaten gara, zoritxarrez, eta gertatzen dena, batzuetan ez zaizu gustatzen. Ez dakit, ni adibidez ez naiz kristaua, orduan nire funerala izan beharko litzateke beste motatakoa. Izan beharko litzateke, jai bat bezala, musika egotea, gustatuko litzaidake, kantak egotea, janaria, edaria, ez dakit, beste motatako funerala izatea. Ez bakarrik negarre egiteko, baizik eta ere, nire inguruan edo niri buruz gauza gogoratzeko eta jendeak prozesu horretan nahi duena komentatzeko eta bitartean edaria, janariak eta ere hor eskuragarria goteko. Ona, oso interesgarria eta apuntatu egiten dugu, gainera gustatu zait esan duela Yolandak, hitz egin dut honen inguruan. Baditugu gure gonbidatuen artean horrela bi talde, batzuk esaten dute, nik ez dut hileten inguruan hitz egin, eta beste batzuk esaten digute, komentatu dugu, beraz, apuntatuta, orain galdera serioagoak egingo ditu egin. Yolanda, ni pixkat galdetu nahiko nizuke zure formakuntzari buruz, ezta? Formakuntza handia jaso duzu bai ahotsean, bai antzerkian, eta pixka bat ikusi nahiko nuke zuk hainbeste jaso duzu eta orain ere klaseak ematen ari zara, orduan nola bideratzen duzun orain ere ikasitako hori guztia zure ikasleekin? Galdera ona, ez dakit nola bideratzen dudan egia esan, pertsonaren arabera erabiltzen dituzu dauzkasun tresnak, ez da? Normalean, nik bai egiten dut alako bidaiatxo bat pertsonekin, beti eskatzen diet material bat ekartzea eskoletara, edo testu bat edo kanta bat, eta orduan nire proposamena beti izaten da abots hori, nik entzuten dudan abots hori, ahalik eta gehien askatzea. Osea, bilatu behar dugu bide libre bat, abotsa, korputzetik ateratzeko, eta abots horrek askatasunaren bitartez bere lana egin ahal izateko, ez da? Ze politia, begira. Eta esan dut ez da, Kabia konpainiarekin 2006-tik okerrezpanago, sortu zenetik zabiltza, zer da zuretzat Kabia? Karo, hasieratik zaude hor, urte hauetan guztietan bertan, konta iguzu pixka bat bertako esperientzia zuretzat? Bai, behitu, Kabia sortu zen ikerkuntza gune bat moduan, eta, hasieratik ona, behitu zenbat urte pasa diren. Baina niretzako oso interesgarria izan zen, Kabiako lehenengo urteetan nik aurkitu nuela nire abotsa.
Hori izan zen niretzako, puntu oso garrantzitsua nire ibilbidean aktore moduan, ze momentu batean sortu genuen ikuskizun bat, Decir lluvia y que llueva, euria esan eta euria erortzea, eta ikuskizun horretan nahazten genuen apurtxu bat korputzaren adierazpena, testuak eta kantua zuzenean. Orduan, 3 aktoreen artean, zuzenean abesten genuen. Eta egon ginen lan egiten Xavier Adrianekin, apurtxu bat guk sortzen genituen kantak eta soinuak improvisatutako sistema batekin, berak partitura batean jarri zituen material guzti horiek, ezta? Eta orduan ikuskizunean zehar, guk zuzenean abesten genuen. Eta hori niretzako izan zen momentu zoragarria, aurkitu nuela oso abots ona nuela abesteko, eta guztiz erabilgarria zela nire ibilbidean ere, ezta? Ze politia iruditzen zaidan esan duzunean, ez? Nire ahotsa topatu nuen, ez? Ez batzuetan akaso hor gabiltza, baino ez dugu, eta oso politia iruditzen zait. Aipatu duzu gorputza, ahotsa, antzezpena. Eba Guerrero aipatu dut, ez da bere azken proiektuetan hortan zabiltzalako, eta hor ere, guztia erabiltzen duzu, ez da gorputza, testuak ere sortu dituzu azken lanean. Kontaidazu pixka bat, Eba Guerrerorekin lan egitea, zer den edo nola sortzen duzuen. Lan bakoitzagian ezberdina izan da, gorpuztu, hasta el último baile, azken hau. Kontaiguzu pixka lehenengo biena eta gero sartuko gara azken proiektu honetan. Bai, gorpuztun adibidez, nik ordezkapen egin nuen, egia esan, eta hor sartu nintzen, pentsatuz, gauza puntuala izango litzatekela, eta azkenean, jarraitu nuen proiektuan antzesten, eta justo orain dela astebetea, egin genuen nerabeentzat emanaldi bat gorpuzturekin. Imaginatu hasieratik. Baina, niretzat oso interesgarria da Ebarekin lan egiterakoan, askatasuna handia ematen dizula. Ikertzailea da, orduan berari gustatzen zaizkio prozesu luzeak, eta prozesu horien bitartez, guk poliki topatzen dugu gure materiala. Nik nire materiala ikuskizun guztietan, bai Tierra de Nadien, bai honetan, improvisaketen bitartez, lan ezberdinen bitartez, hasten gara apurtxu bat materiala sortzen, ezta? Testuak, pertsonaiak, olako materiala, eta gero material hori taula gainean jartzen da eta apurtxu bat depuratu egiten da, ezta? Ordenean jartzen da, gauza batzuk desestatzen dira, beste batzuk geratzen dira hor ikuskizunean zehar, baina beste modu batean botata, olakoa izaten da Eba Guerrerorekin egiten dugun lana. Osea, hartu eman handia dago eta askatasuna handia daukazu zeure bizipenetik sortzeko. Ze polita, aipatu dugu hasta el último baile ez da azken lan hau, eta honek zahartzaroaz hitz egiten du, eta ze arrasto geratzen direnez, gure gorputzean, gure areiman, gure memorian esan duzu, askatasun handiarekin egindako lana izan dela, eta testuak ere zuk idatzi dituzu Ebarekin batera. Nola izan da, aipatu duzu pixka bat, baino eroso sentitu zara esan duzu, ez, zure bizipenetatik eta edo uzten dizuela, ez, Ebak kasu horretan horrela sortzen, gustora erosoa izan da, gai honi buruz hitz egitea, edo nola izan da? Erosoa izan da, eta polita, ze azken finean bakoitzak bere bizitzaren materialak erabili ditu, argazkiak, familiako gogorapenak, haurtxaroko bizipenak ere, oso prozesu emotiboa izan da, zentzu batean ere, klaro, zure material pertsonala atera da taula gainean, ez da, eta niretzako ez da bakarrik antzestea, baizik eta zerbait pertsonala zurekin izatea, estena gainean, ez da.
Begira, horragian ez, stream bidez gaituztenek ikusten dute lan honen zatitxo bat, eta oholtzan, ez da, zaudete Aiala Etxegarai, bera da dantza edo gorputz, bueno, ez dakite, zuka ezalduko duzu pixka bat, Amaia Santa Maria ere aldamenean duzu, eta zu, hiruok oholtza gainean. Konta duzu bakoitzaren, bai, papera, igual hobeto. Nire ikuspuntutik guztiona da paper berbera, baina tresna ezberdinak erabiliz. Osea, guztiok bizi ditugu esperientzia berdinak, baina, klaro, Aiala Etxegarai koreografoa izan da, berak esperientzia guzti horiek gorputzaren bitartez adierazten ditu. Eta Amaia Santa Mariaren kasuan gauza bera da, osea, berak kriston lana egin du musika sortzen, eta orduan, klaro, ditugun materiala berbera da, eta hasiera puntua berbera izan da, baina bakoitzak bere tresnekin adierazten du. Ze proposamen berezi eta politia iruditzen zaitez, ze batzuetan hori, iruditzen zait oso ederra esan duzuna, bakoitzak bere tresnarekin, ez da bate gorputzetik, besteak ahots edo testutik, besteak musikatik, ez ederra, bakoitzak bere espresio modu horretatik, ez, osotasun horretara edo bidaia egitea. Bai, eta gero zubiak eraikitzen dira, hor gure disiplinen artean, ez da? Ze ni batzuetan hurbiltzen naiz Amaiaren hizkuntzara, ze abesten dudalako ikuskizunean ere apurtxu bat, eta gero, klaro, Aialak ere hurbiltzen zaigu gurera, ez da? Orduan, oso lan polita da. Alde horretat, alde guztietatik, ez da? Baina hori bereziki neuri oso polita iruditzen zait. Hizkuntza ezberdinekin gai bati buruz hausnartzea, ez da? Hori da, eta zuk esaten zenuena zubi eta azkenean denen arteko elkarra edo harremantze modu hori, ez? Bizitzan ere, elkartu eta harremantzen gara, batzuk, besteak alduen edo daukan tresna horretatik, ze politia. Aipatu duzu, duela gutxi gorpuzturekin, gazteekin edo emanaldia izan zenutela, eta errez banago lan hauekin eta ebakeren nahi izaten duena da, ikuskizun bat eskaintzeaz gain, batzuetan publikoarekin ere harremana izaten duzue, edo nolako lanak egiten dituzu, edo nolakoa da kasu honetan, hasta el último bailerekin? Hasta el último bailerekin, oso berezia izan da, elkarrizketa pilo bat egin genituela emakume zahar edo, adin horretan dauden emakumeekin. Eta unkigarria izan da. Batzuek kontatzen dituzten bizipenak oso gogorrak dira, eta sakonak eta galerak izan dituzte, bizitza gogorrak izan dituzte, ezta? Eta ez guztietan, baina batzuetan parte hartu genuen elkarrizketa horietan, eta niretzako hori izan zen, prozesuaren oso momentu polita, ze azkenean gorputzoiek ikusten dituzu zure aurrean ere, ezta? Eta hori, azken finean, material bihurtzen da zuretzako, ez dena gainean zaudenean, ze tortzen zaizkizu burura, elkarrizketa guzti horiek, gorputz guzti horiek, aurpegi guzti horiek, ezta? Eta ezagunak dira, ez dira hor kanpoan daudena, baizik eta zurekin hizketan egon direnak, ezta? Ze politia, eta horrela urrengo emanaldiei begira ere, horrelako proposamena egingo duzue, edo kasuan kasuko. Aipatuko ditugu, martxoaren 18an deferian izango zarete, Bai. 27an, antzerkiaren nazioarteko egunean berriz Leioan egongo zarete, eta apirilaren 12an Galdakaon, eta maiatzaren 15an Santurtzin. Eta okerrez panago, Tierra de Nadierekin ere, baduzue apirilaren 5ean Lasarten emanaldi bat, eta gorpuzturekin urrirako ere, baten bat topatu nuen. Bai. Orduan, emanaldiak egiten ari zarete, ez da?
Bai, poliki-poliki, bueno, estrenaldia azaroan izan zen, 2025ko azaroan, baina gero bagenekien bira hasiko litzatekela justo otsailean, eta hortik aurrera emanaldi ezberdinak ditugu, eta batzuetan 3 ikuskizuneko emanaldiak daude igual aste berdinean, eta hori apur bat zorak erotzen zaizu, apurtxu bat, ezta? Baina, bueno, azkenean, behitu, nik ere, onartzen dut, egiten dudan guztia taula gainean, gorputzean bertan, daukadala gordeta. Eta hori etortzen zaizu berriro, osea, gorputzak memoria dauka eta horretan gauza guztiak gordeta daude eta behar dituzunean eskuragarri dituzu ere. Orduan, beldurri gabe. Egia da bai konfiantza izan behar dugula, ez? Norberaren buru eta gorputz horretan segia da, zuk esan duzu bezala memoria duela, eta hortxe ez, jartzen zarenean berez, zup, atera egiten da. Jolanda, zuk emanaldien aurretik baduzu ohituraren bat edo ze prestaketa edo beroketa lan egiten duzu? Adibidez, hasta el último baileren aurretik. Beitu, niri beti gustatzen zait, gorputza apurtxu bat berotzea, mugimenduekin edo, bueno, behar dudanarekin egun horretan bertan, ze, garo, egunak, egunez berdin zaude, ezta? Orduan, gorputza berotu, apurtxu bat, mugitu, ez daki zer, ez daki nor, abotsa berotu, oso garrantzitsua, abotsa ondo berotu, ariketa txiki eta simple batzuk egin, baina, bueno, abotsa zurera ekartzeko, segun eta zein ordutan edo zein egunean den, bueno, abotsa modu ezberdinean dago. Eta gero, saiatzen naz beti ditudan testuak, oza, testuren bat, ditudan testuetatik bat hartzea eta egitea. Estena hori, ze nik estenak ditu testuekin pertsonai moduan, orduan, hartzen dut bat eta pasatzen dut. Estena hori, batzutan estenarioa iluntasunean dagoenean, ze hori gustatzen zai, jende guztia kanpoan dagoenean, teknikariak joan da, aiala bere gauzak egiten, amaia bere gauzak ere, eta nik isiltasun eta iluntasun horretan, egiten dut apurtxu bat zehozer, eta banoa besteekin. Ze politia kontzentratzeko modua izango da, eski edo zuk ez, konektatzeko pertsonaia horrekin edo dena delakoarekin. Esan dut klaseak ematen dituzu, kabiarekin ere jarretzen duzu beste talde batzuekin, eskuartean horrela proiektu berriren bat edo aurre ikusten duzu edo baduzu? Momentuz ez, baina nik badakite kabiarekin probablemente izango dugula, bueno, ari gara ja pentsatzen urrengo ikuskizunaz, ezta? Orduan, orain arte egon gara beste lan batekin, baina nik uste dut datorren urtean ja hasiko garela beste bat sortzen. Orduan, bueno, ideiak agertzen dira hortik, zehozer pentsatzen ari gara, bueno, azkenean geuk ere kabian prozesu luzeak egiten ditugu ikuskizun bat estrenatu arte, osea, ezin dugu ekoiztu hain azkar. Zergatik, ikerketa bat dagoelako beti lotuta ikuskizun batekin, ezta? Ebak egiten duen moduan, bere ikuskizunekin, ze hor, badaukagu apurtxu bat bide paraleloa, ezta? Osea, berak bere igual koreografia mundutik eta guk antzerki mundutik, baina hor lan egiteko moduak parejoak dira, ezta? Orduan, bai, zehozer dago eta aurrera begira zehozer egongo da, baina momentuz, apurtxu bat egosten ari gara hori dana. Egosi eta ja behin kozinatuta dagoenean, jakingo dugu edo izango dugu horren berri, eta hemen ere emango dugu. Amaitzeko, Jolanda, gonbidatu gure ikusleak entzuleak, zuen hasta el último baile ez dadila izan azkena, jakina, baina proiektu hori ikustera, Leioan esan dugu martxoaren 27 eta deferia aurretik, baina gonbidatu gaitzazu. Bai, gonbidatzen zaituztet ikuskizuna ikusteko, oso lan berezia delako, hunkigarria da, eta gauza bereziak aurkituko dituzue ikuskizun horretan, gauza oso sutilak batzuetan, baina hunkigarriak ere.
horrekin geratuko gara, unkitzea ez, bada artearen eta antzerki edo dantzaren doaietako bat edo gaitasunetako bat, eta unkitzen jarraitu ezazue, eta gu saiatuko gara horrelako lanak ere ikusten eta unkitzen. Eskerrik asko, Yolanda. Eskerrik asko zuei. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztiak. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztiak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Giro lasaian, ari ginen izketan, eta bapatean jarri dugu BTS-en Am I Wrong abesti hau, eta ezakit sua piztu zaigu barruan, indartxu sentitzen gara, eta kontuz, borrakarako prestatzen ari naiz eta. Eta BTS entzuten ari gara, beraz, mentxe daukagu Aiora Mujika, egunon? Egunon. Bada abestia horrela indartsua, potentea. Bai, nahi asko gustatzen zaiten abesti bat da, bai, ritmo aldetikan, eta nahi abesti honekin gertatu zitzaiten, BTS-ekin behin baino gehiotan gertatu zaitena, dala abesti bat entzuten jarri eta, ze polita, ze ritmo, ze gustagarria. Jarriko naiz behidatzen, letrak zer esaten duen, edo testu inguru pixka bat gehiago. Eta justu abesti honekin gertatu zitzaiten hoi, ez? Letra irakurtzen hasi eta testu inguruak eraman nindula gauza interesanteetara, eta pixkat hori kontatzeko asmotan nator gaur. Zoragarri. Are you ready? Galdetu dute oraintxe bertan, prest altzaudete eta gu prest gaude. Hori da ulertzen dudan bakarra da bestitik, noski. Bai, esan, Ingelesezko esaldi sueltenen bat sartzen baldin badute, hori da ulertzen dudana, beraz eskerrak Aiora etorri den kontatzera. Zer dago abesti honen atzean? Ez, hasierako esaldiak ere ingelesez dira, mundua zoratzen ari da, ez? Eta bakoitza bere zilborrari begira dago, zuri zer iruditzen zaizu. Pixkat, hola hasten da abestia, eta horti dijoa, ez? Justu 2016 urten ateratako abesti bat da, Wings izeneko albumen. Eta, testu inguru pixkat emateagatikan, ez dakit zehazki horri buruz egina dan edo ez, baina bazan protesta testu inguru bat ego Korean, garai hartako presidentearen ingurun zeudelako korrupzio kasu batzuk, eta bazegon alako ezin egon bat, ez? Pak Geun-hye zan garaiko presidentea, zakit gogoratuko dezuten Spring Day-iri buruz hitz egin nun saioan, ferri baten istripua aipatu nun, zen 200 piko pertsona hiltziala eta hola, Pak Geun-hye zan garai hartako presidentea, eta horre ere egon zian ustelkeria eta korrupzio kasuak ferri horren istripuaren inguruan, orduan,
Hori 2014an izan zen, hau 2016koa da, baina bueno, gobernu hori zegon eta orduan bazeuden korrupzio kasu hainbat ateratzen, ez? Eta hori, abestiak esaten du, mundua zoratzen nahi da, eta bakoitza gure zilborrari begira, gainea koreografia egiterakoan askotan egiten dute baitare mugikorrari begira egoteko keinua, eta galdera hori, ez? Eta zuri ze iruditzen zaizu. Eta bueno, hoxe, aurreko saion ere protestei buruz hitz egin nun baitare gaina justu beste presidente baten aurkako protestak eta beste presidente baten kargu gabetzeari buruz, eta abesti honen inguruan behidatzen hasitakon esan bezala, letrak askoz ere gauza gehiago esaten ditu, eta badaude easter eggs edo esaten den gauza txikitxoak baita igual erreferentzia oso zehatzak ulertu beharko zen ituzketenak. Ez nahi sartuko hortan, YouTubeen bideo bat egin una besti honi buruz aipatzen gauzatxo horiek guztiak, baino jun nahi dut presidentearen zati hortara, ez? Justu presidentearen aurkako borroka edo mugimendu horren zatira, ze. Abesti hau edo album hau atera eta handikan hilabete batzutara, hau da, abestia ez da horri buruz, baino justu garai berdintxuan gertatu zen, eta nik horregatikan deskubritu nun hau albumari buruz irakurtzen jarri nintzanen. Bueno, gertatu zen, garaian Hego Koreak ezagutu zuen korrupzio kasu potentenetariko bat, eta azkenean, Park Geun-hye, emakume hau, presidente hau, kargu gabetzera eraman zuen korrupzio kasu oso potentea. Vale. Ze izan zen korrupzio kasu hau edo nola izan zen? Bueno, korrupzio kasu honi behidatzen jarri ezkeo, Park Geun-hye eta bere politikari lagunak aurkitzeaz aparte, beste pertsona bat, Choi Soon-sil izena duna, bere oso gertuko pertsona bat bezala, baina ez politikaria, ez alako ere mutakoa, hau da, agertzen zen saltsa guztiaren ere erdian, inolako kargu publikoa izan gabe ez ezer baizik, eta bere oso laguna, eta agertzen zen emakume honek izugarrizko influentzia izan zuela presidentearengan. Hau da, emakume honek akzesoa zeukala estatu dokumentu pribatuetara, presidenteak ematen zituen hitzaldiak moldatzen zitula bere interesen arabera, eta sekulako irabaziak izan zitula bide hortatikan, ez? Esaten dana, nolabait manipulatzen aizala presidentea, Choi Soon-sil delako hau. Vale. Zein da emakume hau eta nola iristen da puntu hortara? Hemen dator historia kuriosoa. 1974an, urte batzuk lehenago, Park Geun-hye presidente hau aurra zenean, bere aita zan orduko Hego Koreako burua. Ez dakit oso legitimo otezan, esango nuke ezetz, agintean zegoen pertsona zan garai hartan. Vale. Bere aurkako hainbat eraso jasan zitun, eta eraso hoitako baten, bera ez, bere emaztea hil zuten. Hau da, Park Geun-hyeren ama. Orduan, oso kolpe gogorra izan zen bai gizonantzako, bai alabarentzako, sekulako dolua, eta dolu horren erdian agertu zen gizon bat, esanez Park Geun-hye honen aitari, garaiko aginten zegoen pertsona honi, esanez bere emaztearen espiritua agertu zitzaiola, eta bere emaztearen espirituak esan ziola bere egiteko azala alaba hori zaintzea. Eta aur horren ongizatea bilatzea, eta orduan bera hortarako zegola. Doluak epaitzea ez dago ondo. Hori aldez horretik esangoet, baino pixka bat beldurra ematen dit, ametxetan agertu zaitau eta esan dit hau egin behar dudala, Mileik erabiltzen du hori bera baita ere, eta bere hildako txakurra, eta bere ez dakizein agertu zitzaiola esan ez ametxetan berak izan behar duela presidentea, eta arriskutsua eta aitzaki arraroa. Txuete min edo uste olako zerbait izten azula, eta zan garaiko erligio moduko bateko sekta buru bat. Eta azkenen, deitu izan diote Koreako Rasputin edo, izugarrizko influentzia izatera iritsi zalako, orduan agintean zegoen gizon honengan, eta kontua da hori, bi gizonak oso gertuko egin zian, bi alabak oso gertuko egin zian, eta emaztea hil eta handik 5 urtetara beste atentatu batean, beste eraso batean, bere barneko segurtasun pribatuko jendeak egin ziona agintean zegoen gizon honi, baina hori beste historia bada, hiltzan azkenean, ez? Eta orduan, harreman hori, sekta buru honena bere alaba eta umezurtz geratu zen emakume hau gerora
presidente bihurtu zana, ba oso estua bihurtu zan, ez? Eta hortik, harreman hori urtetan zehar garatzen juntzan, 2016ko korrupzio kasu ontaraino. Claro, ni jarri nintzen irakurtzen da, baina nola emakume hau gertukoa dala bere aita hiltzenean, etorri zalako, txaman bat, egin zitzaiten, oso kuriosoa, oso berezia, eta gaina horrekin ere junitzen deskubritzen pixkat txamanismoak edo guzti horrek zenbatereneko presentzia daukan Korean, ez? Horixe esan behar nizun, iruditu zait gai bat badela ikertzen hasten zara, eta batean konturatzen zara, zer egin dut nik azkeneko 40 minututan, salto egin Wikipediako horritik horrira, eta horixe, txamanismoari buruz ikertzen amaitu. Bai, bueno, Wikipedia aipatu dezunez, euskerazko Wikipedia norbaitek irakurri nahi balin badu Paco Engeren korrupzio kasuaren inguruko artikulua, idatzi nun. Bazkenen hoi ez, eske kontu hori izan zan, ni hasi nintzen BTS-en Am I Wrong abestia entzuten, eta, ze politia eta, zergatik egiten dute dantza hola, eta beidatuko deta, bukatu nuen idazten, 2016ko korrupzio kasu honen inguruan. Gustatzen zait hori pila bat, abitzen zehala leku batetik eta ez dakizu nun bukatuko dezun. Neri ere bai. Eta batzutan gertatzen zait, egiten dudala, pentsatzen hasten naizenean, agian eseritanago autobusean. Eta hasten naiz pentsatzen, eta ideia batetik bestera egiten dut salto, eta asko gustatzen zait, aspaldi honetan ez dut egin, hori mindfulnessekin errazionatuta dago. Gustatzen zait gero egitea, atzerako buelta, bai, pentsatzea. Ni zergatik ari naiz pentsatzen Kovacevic futbolaria zergatik daukat burua, Kovacevic ikusi genuelako behin txigidalekun, eta txigidaleku etorri izaitari nintzelako pentsatzen museoen mundu egunean, eta gustatzen zait egitea atzera buelta ustet, ariketa interesgarria dela lantzeko memoria. Honekin hori, iritsi nintzen historia ontara, geratu nintzen flipatuta, zenbaterainoko sartuta dagoen hori txamanak edo sineste hoiek, politikaren zentroraino iristeaino, eta kontua da pixkat gerturatzen baldin batzea Koreako kulturara txamanismo oso presente dagoen zerbait dela. Osea, ikusi detenagatik badago korear txamanismoa deitutako erlijio zahar bat, ez? Aspalditik dagoena Korean presente, de hecho, herrialdearen mito fundazionala dator hortik baita ere, baina hortaz aparte, ez, erlijio moduko horretaz aparte, bai ikusten da gaur egun ere repunte bat bezala daukala txamanismo modernogo batek, ez, YouTube bidez egiten dituztena gauzak, eta sare sozialetan daudenak, eta ikusten dut oso ohikoa izaten dela, jende gaztearen artean ere, ordubeteko sesio bat ordaintzea tarota beidatzean nijoa, edo txamanaren ganan nijoa, ikustea berze kontatzen diten nire etorkizunari buruz, edo antza oso ohikoa dela baita haurdun dauden emakumeen kasuan, jutea esateko beraiek ea ze izen jarri behar diote umeari, ze izenak pixua handia daukala, izen bat izan edo bestea izan zure etorkizuna baldintzatzen aituko bazina bezala, ez? Izenak ematen duela izana, literalki. Eta hoi oso ohikoa izaten omen da. Eta beste praktika pila bat ikusi dut baita ere hausnarketa batzuk, ez? Zergatik ote dan derrepente orain modan jarri dan zerbait txamanetara eta olakotara jutea, esaten dute ez egonkortasun garaietan, incertidumbre garaietan, denak faiatzen dizun garaian, ez daukazunean lan fijorik, ezin dezunean etxe bat erosi, dena ikusten dezunean ilun, magiagan sinesteak edo helduleku bat izateak laguntzen dula. Hori ere asko gertatzen da gaixoekin, batzuek ja hiltzorian daudenean, askotan orduan, azten dira jainkoan gan sinisten eta esaten zu. Bazpare. Zozer baldin badao, ez da? Bai. Ez baita, niri ere kurizo iritzu zai, nola batzutan, ez jakintasun garaietan heldu behar dioun gauza fantastiko edo ez dakiguna benetazkoa den gauza bati heltzen diogun, nolabite gu ondo sentitzeko. Bai, eta hortik ateratzen dira konspiranoia pila bat, eta pandemia garaian bizi izan genitun uste pila bat ere bai, ez dakizunean, eta dena denean galduta egotea, heltzen diozu dozeri, eta ezakit txamanismoak ere hortik izangote dun, eta zentzu honetan ere, flipatu duten beste gauza bat izan da, hainbesterainoko zabalpena dauka, sortu dutela plataforma digital hoietako batean, otsailean hasi izan,
programa bat, beraien artean lehiatzen diran sukaldarienak bezala, reality programa moduko bat, txamanena, igarleena. Wow. Izena du, apuntatuet, Battle of Fates, patu lehia, ez dakit hola itzuli Hau da, dut. nik ikusiko nuken programa bat, Baina- Zeneri txamanismo eta hau ere asko gustatzen esaten. Baina, hau nik da, ikusiko nuke. Masterchef batean sukaldari honena nahi dute, eta lehiaketa honetan... Battle of Fates? Battle of Fates, txaman honena. Daude, baina nola neurtzen dezu hori? Claro, daude, bederatzi lehiakide, bakoitzak dauka bere ambitoa, ez? Batzuk tarota erabiltzen dute, beste batzuk zenbaki bidez egiten dituzte igarpena, beste batzuk aurpegia irakurtzen dute, eta orduan, irabazten du, edo ideia behintzat da, etorkizuna edo ondoen asmatzen du norrek. Nola egiten da hori? Ez dakit, baina fascinante irutu zaizuela badakit, biak jarri zate bilatzen. Ari naiz, begira, eta baina pila badira gainera? Bai, 49 dira. Baina. Bai, otxailean hasi zen. 10tik 8 izar ditu. Espektakularra izan behar du. Nik ez dut ikusi oraindik. Agertu zitzaiten aurrekoan klip bat, nahi oso gogorra egin zitzaiten, agertzen zen gizon heldu bat, eta parean zeukan igarle oitako bat, ez? Eta antza, igarle txaman hau zegon gizon horren hildako emaztearen espirituak hartua, eta negarrez eta esaten zion, ez? Con ez da, otoke, nola ite zion, tipiko. Otoke da, korear zerbait ikusten bali madezu geratzen zaizun espresioa. Ez, baina antza hori, hildako emazteak hartu zuela bere gorputza, eta gizonari esaten ziola lasai egoteko, etzala bere errua, ez dakizer, eta ostras, neri diruditu zait, alde batetik iruditu zait fascinantea, kontzeptu bezala, ez? Battle of Fates, zer demontre da hau eta nola. Disney Plusen dago ikusgai. Ez dut esan ze plataformatan, baina bai Disney Plusen dago. 10 atal daude, eta, bueno, txundituta nago. Bai. Horregatik ekarri dut, txondigarria dalako, eta, sukaldari saio baten, zer dagoen beste gauza bat baino goxoago ere subjetiboa da, ez? Claro, hemen ere subjetiboa izan daiteke zeinek asmotzen du nobeto. Neri grazia egin dit, bilatu dudanean, Battle of Fates, azaldu zaizkidala bi gauza. Bata programa eta beste Star Wars. Bueno. Zergatikan, Star Warsen pelikula bat agertzen bere kartela. Battle of Fates pelikula batek. Ez, pelikula horrek justo izena du The Menace of... Ez dakit Bueno. baina La amenaza fantasma. Atal bakoitzeko deskribapena irakurtzen, lehenengoa da pixkat aurkezpena, ez? Eta jurak ipatu dena, 49 direla, antxe elkartu direla. Hirugarren atala. Ezinezko galderen aurrean, ze patuaren irakurle izango da. Erantzun perfektua emateko gai. Bueno. Bai, eta ikusten dituzu trailerrak, eta, klaro, dena da, nola asmatu du hori, nola egin du ez dakize, eta, klaro, jendeak intentsitate handiz bizitzen, ez, bakoitza bere moduakin, eta egia da ere, irakurri detenagatik, txamanak tabu bat izan diala baitare Korean historian zer, eta jendeak gordetzen zula txaman izate hori, gaina antza gehiengo handi bat emakumezko figurak izan omen dia, eta emakume batetik bestera pasatakoak, eta holako zerbait, uste dut, ez dakit, ez dut gehiagi ikertu ez da ere, baina bai tabu baten barruan bezala egon izan diala, eta Battle of Fates honek badauka tabua apurtzera goaz, eta hau egitera goaz, azkenen hori, azken urtetan ere modan jarri dan zerbait da gazteen artean, eta hori oso ohikoa izaten dala, jungo gea tarota konsultatzera, daude kalean gelatxo modukoak, plastiko telazko lako kubikuloak, ez? Eta olakoetan egon daitezke, edo bakoitzak bere areto bat eduki dezake, baina bai da ikusten dezun zerbait. Eta ez dakit honi lotuta edo antzeko zerbait bezala, bai esango nuke, Koreara baldin bazoaz bidaian, ohiko gauzetako bat esaten dizutena izaten da. Kalean norbait gerturatzen baldin bazaizu, zerbait galdetzen, zerbait eskatzen, ez fiatu, sekta batekoak dira. Wow. Oso ohikoak izaten dialako, eta true crime eta olako gauzen inguruko podcastak edo bideoak egiten dituzten jendea jarraitzen baldin badezu, pixka bat ohikoetatik kanpo ateratzen dana, Koreako olako pila bat kontatzen dituzte, ez? Txaman baten inguruan bildutako ez dakizen bat 1000 pertsonen kasuak eta olakoak, orduan. Badago.
Ze puntu arriskutsu hori ikusten diot, guain, telebistan hau jende askok jarraitzen balin badu, eta murgiltzen balin bazara, agian gehiegi, eta helduleku gisa erabiltzen balin badezu, helduleku beharrean oinarri gisa, agian arriskutsua izan daiteke. Bai. Bai. Aber, nik hori, programa hau bera izan da hain LOL. Hemengo ikuspuntutik behintzat ez, agertu eta baino nola zer, sekulako kuriosidadea pizten dizula, eta gaina oso teatralizatua da dena. Noski telebista saio bada. Bai, eta aparte, igarle baten figura edo askotan daukago oso teatralizatua. Esan dit, espirituak, beste. Eta jende asko dago hortan sinesten duna. Ni oso eszeptika naiz gauza guzti horiekin, baina badago jendea sinisten duna benetan eta baldintzatzen diona asko bizitza. Orduan, ez dakit nola tratatuko zuten hau ere Disney Pluseko lehiaketa reality hontan, baina ikusten dugu noraino iristen dan, hau da, aurreko presidente baten kargu gabetzea gertatu zen, eta txamanismoaz egon involukratuta guzti honetan, horregatik handa nola oso dena zeharkatzen duen zerbait dan, ez? Bai, ohikotasuneko galdetuko dio zeizen jarri nere semeari, baina eske da hori, presidentea baldintzatu dezakeen figura batera izan daiteke, eta K-pop munduan ere azken urteetan polemikoak izan diren zenbait gaietan, badaudelako dramak K-popeko industriaren baitan, egonda baitare txamanen bat oso presente, ez? Zergatik egin zuen, zergatik hartu zuen erabaki hau pertsona honek, eta ikusten dituzu, ateratzen dituztela WhatsApp kakaoko beraien konversazioak, eta da bere txamanarekin hitz egiten, txamanak esaten diola, ez, orain da oso momentu ona, zeren eta ez dakiz zer hau egin beharko zenuke, eta tal, benetako influentzia bat dagola politikan, ekonomian, pertsona hauena. Neri gogoratu zait justo komiki bat, 20th Century Boys, ez dakit ezagutzen dezuten, ez dezute ezagutzen, historia honetan kontua da, protagonistak deskubritzen dutela sekta bat dagoela, eta sekta horrek lortu nahi duela munduaren boterea, izan nahi duela munduko errege, sekta horren buruak. Eta historia hori gogoratu zait, ez dakiz eba, komikiarekin ere baduelako lotura zertxo bait. Bai. Izu, bazuk batzuetan erabakiak hartzeko algoritman oinarritzen gara, algoritmak esaten digun igandea arratsaldeko 8etan ordu ona dela, hemen oinarritu beharrean horretan, txaman bati galdetu eta txamanak zer esaten duen. Zebitxe, oso interesgarria, Iora. Bai, ez kuriosoa, gaurko aspektu askotan. Bai, galdera bat egin behar dizut, Arirangen inguruan. 6 egun, 17 ordu, 2 minutu eta 29 segundo. Bai. Ez dut inoiz ikusi, hau, hemen erabiltzen dugun plataforma batean, jartzen du, jartzen du. Bai, datorren ostiralean ateratzen da, oso urduri gaude. Justu, gaur gaina atera da informazio dexente, osea, aurreko denboraldiak ez, album bat atera aurreko garaiak beti izaten dira, gauzatxoak ateratzen juten dira, eta kasu hontan, nahiko kurioso izan da nola gauza gutxi jundian ateratzen ohitua gauden modutikan ezberdin, ez? Eta justu gaur izan da esnatu, eta sartu sareetara, eta bazegon trailer bat marrazki animatuekin egindakoa, badaude ja albumeko argazki batzuk, eta olako gauzak, orduan, gaur goiza izan da, gauza pila bat ikusteko goiza, eta hau badatorre eta hau bestea. Emozionatuta, datorren astean ordu hontan, nila egongo naiz albumarekin zoratzen. Bueno, badakite gure entzuleak, badatorrela BTS-en album berria, Arirang, urte luzez itxaroten egon ostean badatorrela, eta entzutera animatzea entzuleak, ez? Gustatze bat zaizu ondo, ez bazaizu gustatzen ere arazorik ez, baina nik uste merezi dula entzunalditxo bat emateak albumari, interesantea izango dalako, seguru. Musika deskubritza beti izaten da plan ona, ze haizu batzuetan
entzuten ditugu behin eta berriz gustuko ditugun artistak, eta gero, sorpresaz harrapatzen gaitu beste norbaitek, edo artista berri batek, edo ezagutzen ez dugun batek, beraz? Eta hau behintzat aseguratuta dago mimo handiz egindakoa dela, asko pentsatutakoa eta esfortzu handia jarritakoa. Gero, emaitza gustatuko zaizu edo ez, baino prozesuak behintzat intentsitatea handia izan dula eta asko daukala bihotzetik eta arimatik, hori aseguratuta. Eskerrik asko Aiora Mujika beste behin gurean egoteagatik, asko interesatu zaigu txamanen kontu hau, eta ondo joan daitezela aurrengo 6 egunak disko berriaren zai zauden bitartean. Eskerrik asko. Eta gu entzule, goaz, ostirala da, biharrez gara hemen egongo, baina astelenean bai, eneko astelenean ikusiko zaitut? Bai, segurazki, bai, gainera puri-purian tokatzen zaiz. Egia da. Zer ikusi dezu, Goiuri? Azuruan ikusiko dut. Agian, Battle of Fates, agian hori gomendatu beharko dugu. Esan bezala entzule, gu hementxe izango gara astelenean, 10:05, naiz, irratian. Keep calm and bigarren kafea.